11. urtez Euskal Jaia ospatu zuten Anoetan, eta urtengo gaia ahozkotasuna izan zuten. Eguraldi petrala egokitu bazitzaien ere, pilotalekuan aurrera egin zuen festa. Bertan, baserri eta artisauek beraien postuak jarri zituzten, garaiko produktuez osatuta. Baina azokaz gain beste hainbat ekintza ere izan ziren. Txistulari, bertsolari eta erromeriarekin besteak beste. Bueno, guk ofizioz pelotagilea nola gean, azkenian itzen duna pelotak eta hemen gure materiala herrin bertan daukau tailerra eta bertan saltzen egea pelota batzuk, eta hoxe. Eta ere bai, pixka bat, erakusketa moduan ere bai, hainbat erramita ere bai, eta pelota jokamolde ezberdinak. Dauzkagu zestamunta, erremontea, pala modaliade gehienak, larruz ibiltzen danak, xare ere bai, erreboteko piezak ere bai, eta pixka denetatik. Dauzkagu eskuz eginak, eta normalen dia eskuz jokatzekoak. Egiten ditugu ere bai pelota batzu, xarekok eta palakok eta hori, baino gutxigo. Orduan berez eskuzkoak. Gertatzen da eskuzkoak, abariko handia da hola. Orduan egiten ditugu pelota goxuak, pelota tokerdikoak, pelota gogorrak, eta gero maila ezberdinetan bai. Egiten ditugu nagusitzako eta umentzako ere bai. Orduan denetatik daukagu. Ekarri du mota, ekarri ditu freskok, gero utxean jarrik, eta gero beste batzuk bila egiten ditugu egosita erabat bukau berotzeko besteik ez diela. Eta gero ekarri du mondejue, eta txistorra eta txoixoa. Eta baita arrotzezko odolki bat egiten deuna. Hemen harritu ingea pixkat gure alden odolki da, gehiena saltzen dana, eta Tolosan eferin bat egiten deu, eta odolki izaten da, baina hemen mondejue bate gabe geu geha, mondejue arrakazta dukido mondejuk. Harritu ingea ez dakit zona honetan geixo jaten da, lehenengo aldi da etortzen gana eta ez genekien nola zan. Ekarri dugu garaian dauna, megualdiak eta asko baldintzatze urdu horren arabera, baina babarrunakin jasia, babarrun berriakin, eta goia barazkiak, azelgak, porruak, letxuak ebai, espinaka, jendian eko salia gaina fresko dago eta gordinik eharrageatzea, eta piperrak, gindilak ja azkenekotakoak, eta goia gehiago irauto buenak, patatak eta tipulak. Eta etxerin dago zagardo pixkate bai. Baina baretze du igual, lehenoko jende helduak baino, jende gaztiare pixkat harrimatzen zaigula. Pixkat ezautzena baserreko produktua zertan eta uste tolako egunak eguna diala hortako. Saltzekoz gain, jendia pixkat hurbiltzeko baserria behar zer da, baserreko produktua, eta pixkat iteun lana zer da.